ikuste jozu kajauek, kajauetan, beraien altxorra etortzen da. Eta gaur erakutziko dizue altxor hori nola prestatu. Pastak. A ber, Horazio, sekretu guztia kontatuko jozu o... Ez dago sekreturik. Ez dago sekretu. Maitasuna baizik. Iepa. Hori bai. Eta egunero prestatzen ditugu, Bai. kantidade gutxi, Bai. Gutxiekin, eta horregatikan egunero... Egin behar dituzu. Egin behar Bai. Hori nik uste garrantzitsua dela. Ez egin pila bat eta ero astean 3-4 egunez egin. Hori da. Jutea egunero iteak garrantzitsua da, ez? Eta gainean, juten bazate, azkenengo orduan, Bai. aukera gutxi Claro. eukitzen Da ona, badezu. orduan bakizu, goizean goiz jeki, agertuan, goizean behatzitan, sortan irekitzen duzu goizetan, Horazio? 8 tarditan. 8 tarditan irekitzen da? Bai. 8 tarditan daukasuan, gehienak orduan egongo dira, egin berriak, goxuak, gero 12 ero, arratzaldean agertu, eta pastaik ez da. Bestela enkargatu, eta gu june prestatuko dizuet, titak, oso izaten da, polita. pixuarekin, ez? Pixutan, bai. Eta aukera ezberdina dauzkazu, zapore... Normalian, izaten dira 16 tipo. 16 ezberdinak, Zer bat dira batzuk, O 16, 17, segun, batzutan, igual bukatzen da azkarro. Gu hemen egin genuen kokuozko kokada horiek, eta integralak ere bai. Eta, bueno, aurte, guain prestatuko ditugu rizadas, kiskurrak. Deitzen diogu rizadas bokila gainetik. Horregatik, bankaren agoak forma hori ematen dira. Hori da, nire kiskurratik ez. Bueno, luzea daukazu nire nola daukazu, ja, lixua o kiskurtua? Lixua, ja, aztuta. Aztuta, baina lixua. Bai, nik iskirtzen zaite menatzen nolan pixka, baina ez. Ja, nahiko lixua. Bale, badanean, Horazio. Orduan, prestatzeko betiko osagai. Gurina, azukrea, eta arrautzak eta irina. Gero, jarriko dugu laranja batzuei, mermeladarekin, intxaurrak eta gero txokolatekin bainatuko dugu horrela. Oso ondo. Vale. Baina, base oinarria hori da bakarrik. Gurina, irina, azukrea eta arrautzak. Hori da. Listo. Vale. Hemen zer da sekretuak? Neurriak. Vale. Neurriak hartu berdezu, hori zuen etxian probatu eta hori jakiteko zeu neurria berdezu testurantzako, ez? Batzuk gurina gehiago. Gehiagokin botatzen bai zuzen nola? Zabaltzen dira. Vale. Gehiegi. Orduan, hortxe, gu urte pila bat pasa genuen jakiteko zen da neurria. Bai, eta egia esan, gozo gintzan eta gehien bat, eta oso garrantzitsua da neurriak ondo egitea, eta askotan ikuste dituzu gramoak eta 85 gramo. Eta egun bota eskero, antzeko aterako da, baina ez da berdina. Ez da berdina. Ez da berdina, eta da hori, azkenean beraz, esperientzia, urte asko gauza berdina egiten, da azkenean, errezeta hau adera. Bueno, jarraituko dugu, gurina pixkat urtu ingo geha, pixkat gurina pomada guain dago gogorra. Bale, hau mikroen labean, ez? Hori da. Pixkat pomada egiteko, gero nastutzeko azukrarekin. Hau bestera, mikroin labean sartu, ero bestela goizean. Atera azukaldean kanpoan eta utzi ordu pare batera, eta bigundu iten da, ez? Hori da. Ikusiko dugu pixka-pixkanaka gehituko dugu azukrea denak, eta ikusiko dugu aber zen moduz dago testura. Zer geratu behar da, biguna ero urtuta? Biguna. Ez berotu gehiagi, bestela, itxoin berdezu, oztutzeko berriro. Nik uste dut ordan? Oso ondo. Hau relajantia da. Hau denak eskuak egiten du, eskuak garbi-garbi. Eskuak garbi-garbi izatea hori bai, garrantzitsua. Azukrea, guain, azukre beltzarekin prestatzen ditugu, baina normalian txuriaki. Baina, hor azkenean etxean zue daukazuna. Ni beti esatu dut, niri etxean gustatzen zait beltzakin lan egitea, baina etxean nik ikastaro ematen duen, etxean txuria daukazue? Txuria, ez dago problema. Hori da, edo laranja, edo intxaurra, pinaziak, edo... Ze pastak edo zer jarri aldi ez? Hori da, gu hemen, aizpura gozotegian prestatzen ditugu horrela. Baina gero zuen etxean, bakizue. Piskat esperimentu egin.
Eta bestela, bueno, orain eguraldi onak eta hasiko direla, gerturatu Zarautzera, Zarautz azkenien, pasiatzeko herri polita, zerbait jartzeko taberna eta giro pila bat daukazue, eta gero, pasta batzuk etxea, man. Bai, oso ekintza desberdina dakazue egiteko Zarautz egia esan, Zarautze. kanpotarrai begira oso ondo dagoen herri bada. Turismotik azkenean, diru iturri garrantzitsua da Zarautzen. Bai, turismoa. gehiena, bai. Horre, nik ez da hit, neguan zema bizizarete gutxi gora bera? Gutxi gora bera, neguan, 18.000, 20.000. Eta udan? Eta udan, ez dakit, 60. Ero gehiago. Edo gehiago. Ero gehiago. Bai, egia esan. Etorri bizikletan. Bai, eta bizikletan ibiltzeko herri oso ona. Dana lixu-lixua, alde batetik beste ibiltzeko. Eta badago, Zarautzen ohitura handia dago bizikletan ibiltzeko. Bai, oso bidegorri ona ditugu. Eta hori, ekintza mundiala, ez malekoi luze, pinganillotik esan behar diozu, ondartza luzeana da. Den luzeena? Gipuzkoakoa, Euskal Herrikoa, ez da luzeena izango den. Egia esan, oin Wikipedian behiratuko du, baina nik uste dut, izango da, hortik izango da, luzeneetakoa. Oso ondartza luzia, baina ez da bakarrik ondartza, Gero oin egin duten paseo hori, Getariraino, nik... Santa Barbaratik... Bizita egin genizuen egunean, ez zegoen oso eguraldi hona, esan... Ez da prozesio matero ez zegoen, baina Zarautzetik Getari bitartean jendia pasiatzen, baina pila bat. Ohitura ona da hori. Ez, pasiatzeko oso polita da, lixu-lixua dago, itxasoa behiratzen juten zara. Ikusgarria. Begira, Arrautza, bale. Arrautza, lehenengoa, bestela... Bai, hemen azten aizu. Eta hau zer, irura batera ez? Irura bateaz, banaka. Hori garrantzitsuena da. Bale. Ordan hori induzuena da, gurina eta azukria, besterik ez, oin arrautza bat. Naztuta, eta gero, pixka-pixkanaka... Beste arrautza. Beste arrautza. Hemen, erori da hau. Kanpora. Eta bestia, kanpora. Bestea izango zean, pasta kurruskariak. Ez, bestela, nola hori peixua dakat, bera jutzen zen. Eta rexo ateatzeko. Baina bestela kris-kris. Kris-kris, bai. Behin baino gehiagotan kris-kris. Bueno, ikusten ezue... Bai, pasta erresa da egiteko, pasta. Oso erresa. Nik ustote dala... Oso erresa. Horregatik esaten du, ez dago sekreturik maitasuna baizik. Hau, ez daki, gero etxian egiteko umiakin, edo... Oso... Labia, ez dut jarri. Labia zenbatera behar dugu gero horazio, zegoen mikroin... 180, hori lehenengo gauzak. 180. Ez dut aigu. Bai, lehen jarri behar nuen martxan, baina banekin ez mikroi labea behar genuela, ez dut martxan jarri. Eta beti, erabili behar bada duzuela bea edozein ostorea iteko, bizkotxo bat ordu laurden 10 minutu lehenago, piztu. Zukalde esatzen aurreneko gauza zer da? Labea piztu. Labea piztu eta fermentadoria. Biak. Hori lehenengo lana. Hori lehenengo lana. Eta gero ja, venga. Eta gero ja, ostopila atea, kroasanak egin, boiuak... Eramate dituzue kroasanak eta lan tabernetan jatetxetara? Bai, bueno, gutxi. Normalia bertan, ez que nola kantidadea oso limitau dago. Orduan... Vale. Etortzeko... Bertako nahi baituzu bertara gerturatu. Eta kafetxo bat, kafea eta txokolatia, nik enuen probatu, baina nik dakida mate probatu zuen, da txokolatia esan zuen oso goxua dela. Ni zain duen marrain zin pixkat, ezin dut, nahi dudan beste jan eta hori. Horten, behingo batik zaintzen hasi gala eta denboraldia ondo doala, ezin dut nahi dudan guztia jan, orduan, Baina kafea... 2,5 kilometro, Euskadiko luzena. Eskerrik asko. Hori da. 2,5 kilometro. Oso luzeak, Zarautzeko triatloian oso luzeak egiten dira. Gainean atzekaldekoan zatia hartatik, golfan parean... Biotopotik, pausu bi berdinak ez dituzula ematen, Zarautzen oso gorra egiten da. Gainean, Zarautzeko triatloian hori, egia esan, herri guztian zehar jente animatzen dago, eta tramo hortan ez da egoten horren beste jente, eta zati hori gorra egiten da. Oso gorra. Bueno, begira, ja arrautza denak baitu genu, eta guain irina... Osoa, kolpaz botako irina. Guain, momentu enten, hau garrantzitsua da,
ez gehiago... Alberto, beti berandu. Endaiakoak 3,5 dauzkala, orduan ez da Euskal Herriko luzena. Baina, pasarauz, Bueno, endaian ere surf egiten da, ez? Juntzara inoiz? Bai. Endaian baita surf egiteko, Bai, ez? oso polita, oso olatu honak. Dira endaiakoak? Bai. Nabaritzen, eta hori beti galdetzeko. Zu zurlaria zarela, herria, olatu batetik bestera hainbeste nabaritzen da? Bai, pila bat. Ez da berdina zarautzekoa, edo endaiakoa, edo grosekoa. Eta zarautzen berdina. Zarautzen bertan, alde batetik dituzu beste formakin edo... Ezaugarri ezberdina dituzte, Bai. Ez que denak ondarra gatikan edo fondo gatikan da. Eta fondua, nola ondarra mugitzen da, pixkat aldatzen da. Zuretzat zein da, zarautzen ze aldetakoa dira gustatzen izkion horrezia? Ni portuna. Portuan egoten da, Bai, portuan beti eta ez daki egun mendila dakazu hor, Santa Barbara bertan, oso polita da. Ez, gezurra. Zuta posatzeko. Zan egoten dira jende argazki kamarakin, eta hau bakizu pixka narzisista da gure erazi. Eta han gustatzea juten da posatzen da. Eta danakan egoten dira argazkiak atatzen da. Betxo, aizburukoa. Superestrella, telebista iko itzaio burura. Tondik beti jendea zautza etorri, zautza ikusi, gure herriko kaletan erosketak egin, baina surfista bazara, ez etorri zautzan lasai. Beste herri batera, zarautzen nahiko surfista badaude. Baina surf eskolak badaudela. Surf eskolakin udan jende pila egoten dira. Pila bat. Bueno, ja aurten osoan. Jendia dago ikasten, bai. Lehen udaran bakarrik izaten zen? Lehen udaran bakarrik eta guain... Urte guztien zehar daude ikastaroak, Eta zuri holan, eta Euskal Herriko ze olatu gehiago lan guztatzen? Ba, nei mundaka. Mundakakoa. Horre honzan denboraldi bat, ez? Desagertu inzala horre... Bai, dragado batekin, ez dakit... Azpian kendu inzuten area ero, eta desagertu inzala berriro bueltatu da, ez? Bai, baino... azkenian ez du afektatuko, ez du... Olatuak berdina dago, batzutan, bueno, bere egun txarrakin edo... Zea... Zaten dute munduko eskerro berena. Bai, alaxe da. Hori eskerretara hartzen duzu. Eskerretara. Eta ni beti, bueno, hori, eskerretara... Ez baina hor politia, eta beti mundaka beste herri bat oso politia. Animatzen zaituzte bizitatzera, inauteriak oso ondo, Bueno, eta ikusi. Eta gu ibilitako gara bertan. Begira. Hau badao. Garrantzitsuana. Gehitzen badezu, gehitzen danian barkatu, irina, pixka-pixkanaka landu. Landu inberda, pixka-pixkanaka, horrela. Eta gelitzen berda, horrela, Itxaskorra, ez? Hori da, itxaskorra. Itxaskorra. Ikusten dezu, nola ikasiko ni gero. Eta guain, hau, sartuko dugu hemen manga, eta ni bitartean... Eta listo, horrek ez dauka... Eta jazta. Ez dauka ez dauka. Listo dago. Goiara bat zerbait ateratzeko... Zerekin? Nekin ondo? Ikusiko izu. Hemen dakar, ja... Listo, karo, zuen espatula zoragarriarekin. Pasteleronen... Horrekin artea behar da, erabilita zuek asko biltzen da, hori egizan gozo gintzan asko biltzen da. Asko. Espatula berezi hori. Batzutan, mangak betetzeko, igual, errexo, edalontzi batean, ontzi batekin, horrela egin, eta sartu. Ni ja... Baina, bueno, oitura daukagunok egia esan, sartzen duzu eta ere eskuarekin bildu iten zolan. Sartu, eta jaso iten. Garrantzitsuena da, hau, pixkat margina izaten. Eta ni bai komentatzen, badakizu saltzen dituzte batzuk olako bota erabilita botatzeko, baina aukeran erosi bat elaskoa gustatzen bazaizue postrek egitea, erosi olako bat, eta erabiltzen duzuen bakoitzan garbitu. Merezi du. Ze beste gazotan plastikozko horiek txikiak izaten dira. Txikiak eta hori bakarrak... Behin erabilita bota. Eta ez badukazu ezer, pultsa batekin behin alda, Nik, inoiz erabili etxean zer gabe geratu, eta horrek poltsak izosteko diren poltsa horiek garbia direnak, erosketak egiteko erabili zuen poltsa batean. Zulotxo bat egiten diozu, eta arekin, ez da berdina, baina egin alda. Baina, egia esan dizu, ni... Pena ematen dit gero erabili behin bakarra eta bota. Plastikoa da. Nahiz da berziklatu, ez da oso ekologiko hori. Gero
ondartzara. Bai. Hori, dena itxasora juten da, eta nei beldurtu iten naiz gero itxasuan. Zera, plastikozko bolsa batekin. Uf, segituan Ikusten izuela mapatean, marmoka bat ero izango gan, ero. Nei marrazua, ja, esan di. Hemen ez da marrazua, hori zure herrialdean. Han Venezuelan badaude, marrazua? Bai, bueno, tintore eta bezala hor inguruan. Eta gero, baino, nada, bizire dago kanpua, oza, itxasuan janari pila badauka. Baino, Ego Afrikan ere bai. Bai, guk ezken itun ikusi, izan ginen, bai, Ego Afrikan egon ginen, eta esan digote agian ikusiko ditugu lan marrazo zuriak. Esan dit, zuzendariak, Alberto, bakizuko pro hori, kamera txiki hori itxasuan sartu ala. Bai. Dauka karkasa bat, gainean tapatzeko, eta itxasuan sartu aldala. Eta esan dit, eramateko bada espada. Beldurtuta. Eske ni txikia naiz izango da, rai txiki hori zetako gosekin gateko dira, ni enaute jango. Auskalo zer. Ez, baina beldurra marra, olako, marrazo zuriak azkenean ez da izan metro, euskal, 4 metro, olako, 3 metro dauzkate. Gu baino haundillo... Ni baino pixkata handiagoa, bai, 3 metrokin ni baino pixkata handiagoa. Eta horrek, olako armatraste bat uretan ikustea. Bueno, ezan gertatu txapelketan, surf txapelketa batean... Ego Afrikan izan. Jeffries Bay izena du olatu hori, bai? Eta Mick Fanny nahi. Bai, Mick Fanny gainean famatu da, oso famatua. Bai? Eta ni... Bideo bat agertzen zan gaina, ez? Olatuan zijoala bera eta holan eskibatu. Beha zeon bere olatuak itxoiten, bai? Eta babatian, atea du, kristonaleta bat, eta... koska bat emateko, eta kendu dio tablak, eta rapatu dio tablak, eta berak gelditu da, eta puñetazo bat eman zion. Eta, klaro, bestia, nola txapelketan dia bi surflariak uretan, eta bestia, klaro, ikusi du, eta junzan... Laguntzea. Bai. Arriskutsua da. Bai, holako... Horazio, kirol hori ezen. Jun ibiltza pasiatzea. Ni zautzen. Zautzen portuak, marrazo gutxi daude. Baina holako katxarro bat ikustea, ostra, horrek... Bueno, a ver, mota ezberdinak, prestatuko ditu. Haue dira pixkat horrela, eta haue dira jartzeko laranja. Hauei laranja jarriko dizu. Puntua direnaik? 6, no? Oso ondo. Batzuk tapak erabiliko dugu, tapa bezala, goiko... Eta intxaurra jarriko dugu. Eta hemen intxaurra, arbendola, urrak, gune duguna, solako frutu lehor bat, erabilian da baita. Eta adibidez, ez dago sekreturik. Hauek horrela utziko dugu, gero ikusiko ezue, hemen falta zaigu, bat, hemen kopa. Oso ondo. Tamaina desberdina, hauek pixkat luzia dira, luziago hartzeko laranja. Laranja hauen nola iten dira, Horazio? Bakit, baina, jenteak onan jakiteko. Laranja hauek konfitatuta dago. Hori zeiten da, almibarretan... Almibar batekin, eta hor utzi denbora... Egosten, ez? Egosten, eta bere puntxuak eukitu arte. Bea, listo, daukago, abisua. Oso ondo gure bai, sartzeko nek. Errexo, goxua... Honek ez dauka inongo misteriko esan. Handago miren adi, miren izaten da hemen gure postreetan da aditua, eta ikusten diot hor dagoela gaur interesatu. Horazio etortzen denean... Bueno, eta hau dago bezala, sartuko dugu, utzi pixkat nola zabalduko dia pixkat. Tokia utzi behar bat eta besten artean. Bale, binga. Zema denbora gutxi gora bera Horazio honek? Hauek doratu arte, gutxi gora bera, 20 minutu, 15 minutu hori pixkat doratu arte, eta... Hori, denborana gutxi oso labearen arabera izaten da. Orduan, hoberen arabera izaten da. Ekusi eta pixka gorritu ero ja kolore polita hartu denean, atera. Orduan, zaintzen ibile, baina hori, 10 minutu dara mazkinean, ja hasi zaintzen. Emango dugu errelojuai, eta... Hori da, eta gu zeituan hemen pastakin. Sopa. Chocolate. Ostaba, sopa... ez, aztule. Ahora sí, mesede. Ez. Enaiz la tentazioan jarri bea. Enaiz eroriko. Pastak. Begira.
20 minutuan egin da daude. Eta orain, bueno, beti inbar ditu. Hemen batzuk ikusi ditugu, indituzula ezer gabelen, batzuk intxaurrakin. Hori da, lengua, ikusi zuen nola zabaltzen, Bai, esan, nola zabaltzen dira. irekita geratu dira, geratu dira bata bestean ondoan gertu, osea, kontu zible gara, hortoki ze Hori da, pegatiko. hori pelatzi tendia bestela. Vale. Horan, bauzkau. Guain, gure praline, arbendolesko praline, Bai? Eta, leheno esan bezala, Bai? batzuk Txapela dira, izango da, hori da. Ordan, hau ingo izango dira, bi, ordan, bat, Txapela. eta txapela. Hori da. Txapela buruan, eta ibili zarautzen. Hau pixka urtuta hau, men berua ikan. Bai, hemen berua dauko. Guk hemen, jartzen badio hemen aire egokituare, bero. Hori. Hau, jarri ingo ditut hemen, ja, horazio? Bai. Bale, orduan Bai, ingo dana, bestela. tokirik ez du izango. Hemen, eta, Osondo, hori da. hau, like dix. Hori sobra dago, horazio, hori sobra dago. Zior eskina, ez, hau aitorretzen. Hemen. Aitor, gaur, hemen, bera, hau enfokatzen duen hau bertan, hau da Aitor. Aitor, bera. Vale, hauek pralineskoa. Hauek pralineskoa da. Entxaurra pralineskoakin. Bai. Eta hauek laranjana, Bai? hemen Marmelada ditugu pixka mermelada gainetik, brillo pixka gainetik. emateko, eta bueno, zaporia. Bai, eta zaporia. Hori, sagar tartari behin zaio, ez? Marmelada oso ondo eratzen zaio, ez? Gainetiko lan brillo Hori da, emateko. brillo emateko. Bai. Eta bueno, hori, ez badezu nahi zaporia eman, Bai? mermelada neutra Bai. erabili. Osa, zaborik gabe o azukre gabe. Erori inalda baita, sagarran asalak almibar batean egoziz eta Hori da, hori gero hori da. geratzen daulan Hori da. gelatinoso Gelatina bezala, ez? bezala. Bai, sagarran asaleko pektinaren ondorioz, Hori da, ondorioz pektinagatikan. gainean brillo emateko, Bai. zeitxura garrantzitsua da, nik uste. Eta hauei, Bai? pixkat, bakizu, laranja eta txokolatiak Oso ondo eskontzen oso ondo gelitzen da. Eta orduan hauek, kontuz, Txokolatia zeekin ez da geratzen ondo. Ni txikitan goratzen naiz, jaten genuela hori begira, txoixoa txokolateakin bokaiban. begira. Zegoen. Pixkanaka. Aurrena eman diozu marmela eta gero txokolatea. Hori garrantzitsua da, Baina ikusten duzu, ez dago sekreturik, Ez. hau bakarrik Eta Egunero- osagaiak, etxekoak, errazak. begira. Eta hauek deitzen dugu erraduraz. Bai. Saldiarenak. Bai, Horrekin zein hauek txokolateak bakarrik. eta hau bezala, edo bestela txokolatekin. Nola txokolatia pixkat pegatu iten da, Horrena lehortzen utzi. lehenengo Gogortzen, Hori da. hori da. Txokolatea ostutzeko, Eh, gogortzeko. presa baldin badakazu, jarri ozgailuan 5 minutu, eta ja gogorra da, urtu ez? iten da. Bai, gogortu iten da. Eta bestiak hauek, Pasten artean be klasiko bat izaten da, holan txokolatearekin erdian. eta bestiare bai, pralinekin. Ba, Horrela zaintzea oso gatza da, zaila da. baina hau egiten badezu, gero, lata batian utzi, Bai. eta Pastak aguantatzen dute, ez? Holan aguantatzen toki du- lehor batean izan behar hori dira, da, ez? Hori da, eta iluna. Teiuna, bale. Mm? Oso ohikoa. Hospitalera juten garenean, norbait bizitatzera, pastak eramatea, eta beti kajoi bat egoten da pastekin, beti. Bueno, hemen utziko dugu. Eta hauek dira, gure pasta rizada. Ba, hemen daukazue, gure aizpurua gozategiko pasta rizatuak. Eta berak esan bezala, honek onartzen du edo zer gainetik motaldigu, bakarri txokolatesko nahi ditugula, bakarri txokolatesko. Hori da, adibidez nire gustatzen zait kokuarekin. Eta ni Kuku botatzen. honek puntak kokua gehitzen dit. Vale. Ba, oina proten Bueno, barda, ez? horrela, Venga, ba, bakarra probatuko dut, Ze denak hasteman ez jaten, gero, ez, bakarra.
nik hau. Gero korrikiteo. Korrika dobre. Hala ere, zuri zerekin gustatzen, pastak zerekin. Tearekin, kafesnerekin, Ni kafiarekin. Kafiarekin Bai, bakarrik. Kafia pila bat gustatzen zait, eta gainera Aizpuroko kafia beti arabika Arabika 100%. Bai. Gu kafe zalegea eta gustatzen zaigu kafia ona. Kafe ona. Bai. Eta beti garrantzitsuena hori, moliua zenbat dago, zenbat ateatzen da. Mundu bada, Bai, kafearena bai. mundu bada, eta esan, torrezan eneko gurera hemen kafean inguruan hitzeitera, eta saldu zizkion gauza pila bat. Eta, baina niri, gaina, gustatzen zait, olako gauzak osoak. Baina ez da Txokola- gozoak. Baina, hori da, baina kafeari nik gustatzen ez botatzea azukre Azukre gehiago. gabe. Ah, Azukre gabe. gabe, eta ero hojan. Eta ez dira bat ere gozoak, egia esan. Ez. A ber, Marmelada nago oso ondo geratzen da. neurria. Bat esan du, baina... Pizka gehiago korrik egin da dara zartzatean. Bigarrena. Hori 15 minutu gehiago. Bakarrik!